Argentinako hegoaldean gaude, Patagonian. Rio Negro ibaiaren ertzetan dauden hirietako batzuk Biedma eta Patagones dira. Naiz zubiek, naiz Aberri-Etxea Euskal Etxeak Biedma eta Patagones lotzen dute. Ni Beatriz Etxegarai naiz, Euskal Etxeko euskara taldetako baten irakaslea naiz. Nire aitona amonak euskaldunak ziren. Kontatuko dizuet hemen 1919 urtean euskal inmigrante batzuek euskal etxe bat sortu zutela. Garai hartako lekukoa den musika partitura bat besterik ez daukagu. Bai, Bilbokoa zen, musikagile hura, nire birraitona zen. Harro nago. Ni Maria Mercedes Arizkuren naiz. Arte ederren irakaslea naiz. Euskara ikasten dut eta dantzari naiz. Euskal Etxeko lagun onak, dantza taldeak, euskal dantza zabaltzen du. Kaixo, ni Laura Arizkuren naiz. Argentinarra naiz, baina nire aitona euskalduna zen. Ni Biesmako eta Patagoneseko euskal etxean nago. Dantzari eta euskara ikaslea naiz. Niri euskal dantza egitea eta euskara ikastea gustatzen zait. Nire aitona Monrealgoa zen, baina nire aita argentinarra zen. Gure euskal etxeak Aberri-Etxea izena du eta 23 urte ditu. 1954 urtean nire aitak euskal etxe berri bat sortu zuen Patagonesen. Etxe horrek ere Aberri-Etxea izena zuen. Wenceslao Arizkuren naiz. Historia irakaslea naiz. Jubilatua naiz. Eta euskara ikasten dut. Nire aita Nafarrokoa zen gure. Euskal Etxea bat bazkide ditu. Ni Fernanda Inda naiz. Biedmakoa naiz. Administrazio lizentziatua naiz. Eta orain euskara ikaslea naiz. Nire birraitona Donibane Garazin jaio zen, eta nire birramona Elizondokoa zen. Gure euskal etxean aktibitate desberdinak garatzen ditugu. Doain diren jarduerak komunitate osora irekita daude. Kaixo, ni Nancy Agirre naiz. Matematika irakaslea naiz eta politologoa naiz. Orain, euskara ikasten dut. Nire rebasoak euskaldunak izen. Gure euskal etxeak abez batzat du, eta hiriko akitaldietan aurkezten da. Ni parte hartzen dut. Kaixo, Alejandro naiz. Kordobakoa naiz. Nire birraitona amonak euskaldunak ziren. Euskara ikasten dut. Rio Negroko Orkestra Filharmonikoaren partaide naiz. Biola jotzailea eta biola irakaslea naiz. Txalaparta jotzen dut eta Euskal Herriko musika tresnak egiten ari naiz. Euskal Etxean urtero San Jontzua ospatzen dugu. Jende asko etortzen da festara. Kaixo, ni Elmar Arizkuren naiz, ingelesa irakaslea naiz, eta orain euskara ikasten dut. Nire aitona, Wenceslao Arizkuren, Monrealgoa zen. Gure euskal etxean aurrentzako tailerra dago. Umek jolasean euskara eta euskal kultura ikasten dituzte. Kaixo, ni Marisa Santa Cruz Oliden naiz.
Nire ama Gipuzkoan Zarautzen jaio zen. Euskal Herritik Argentinara bere gurasoekin eta bere nebarekin etorri zen. Ama txikia zenean, 1920 urtean etorri zen. Bahia Blanca hirian gelditu ziren bizitzera. Nire aitona ene saltzailea zen. Nire ama kontulari bulegoan lan egiten zuten. Zoritxarrez, herrimina sentitu arren ezin ziren Euskal Herrira bueltatu. Euskal Etxeak ikurriñarekin ekitaldi aberkoietan edo ekintza kulturaletan parte hartzen ditu. Bestalde, bertsolaritza eta euskal kirolak komunitateari ezagutarazteko Euskal Herritik 7 gazte bizita egin ziguten. 4 esku pilota jokalari, aurkezle bat eta bertsolari diren Oiana Iguaran eta Beñat Mendiluze etorri ziren gure Euskal Etxera. Ez dugu frontoirik beraz, Biedmako Kirol Klub batean bertsola pilota ekitaldia ontalotu genuen eta Euskal Etxean bertsolaritza tailerrak. Kaixo, ni Marta Azkarate naiz, argentinarra naiz. Nire aitona Gipuzkoan jaio zen eta nire amona Zuberoan. Argentinara etorri ziren 1887 urtean. Argentinako hegoaldean bizi ziren eta 10 seme-alaba zituzten. Ardi abeltzainan lan egin zuten. Haien seme-alabek ohorea eta lan gogorra ikasi zituzten. Kontatuko dizuet, Euskal Etxeko sukalde taldeak lan garrantzitsua egiten duela Euskal Herriko sukaldaritza ezagutarazteko eta irakasteko. Afari bereziak eta ardo datatzea ere eskaintzen du. Inmigrantearen egunean Biedman janari feria antolatzen da. Hor kolektibitate guztiok janari tipikoak saltzen ditugu. Ni Maria Elena Pesado Jauregiberri naiz. Euskara ikasten dut. Kontularia naiz. Eta gobernuko kontularitzan lan egiten dut. Nire arbasoak euskaldunak ziren. Gure Euskal Etxeak ongintzazko aktibitateak egiten ditu komunitatean. Patagoneseko gar eta Biedmako haurtzandegi baten babeslea da. Ni Raul Alberto Goikoetxea naiz, euskara ikasten eta Euskal Etxeko zuzendari kide naiz. Argentinarra naiz, baina nire aita euskalduna zen. Etxeberri, Nafarroan jaio zen. Aukera berrien bila abiatu zen, baserritik. 20 urta zituenean, 1904 urtean, Huedik Isazontzian Argentinara emigratu zuen. Biedmako nekazaritza zonara etorri zen bizitzera. Ganadu zalea zen, ardiak zituen naiz eta bere jaioterrira inoiz. Ez itzuli, baserriari buruz hitz egiten zuenean. Begietatik malkoak zerekion ez zezaken errimina disimula eta. Euskara. Euskara hizkuntza euskaldunen identitatearen ikurririk handiena da. Landetan bizi ziren euskaldunak ezkutuan hitz egiten zuten euskaraz, agian beldurragatik. Gehienek ez zieten haien seme-alabei euskara irakatsi. Errekuperatu diren gutun hauetan, egileak Francisco Ibargoien jaunak lehenengoan euskaraz idatzi zuen. Beste eskutiz batean berriz 30 urte pasaturik
parrafo batean bakarrik erabili zuen euskara. Esanez, galtzear dagoela bere ama hizkuntza, ez zutelako inorekin hitz egin. Egoera triste horren aurrean, erronkatzat hartu behar dugu euskararen babesa, erabilera eta hedapena.